Hace lotxa ez ditxo. Eixo Mari! Ez ditxo Pinatxo! Ongi torri, Ibarrara. Mil esker. Abeslaria, andereñoa eta emakume bikaina. Ongi torri. Bueno, ez ditxo, ze karri diguzu gaur? Aragik, ez bintzat? Ez, ikustuzu. Ensalada bat ekarri dut. Uda atarian gaude eta zezer freskoa. Xinplea, baina bueno, kombinazio politia. Bueno, nahi duturko zai bintzat, ensalada bat tarteka. Osasuntxua. Bai. Eta osagaiak? Ba bira, ingo dugu pulpo eta marrubizko ensalada bat. Orduan jarriko diogu oinarrian letxuga pixko bat, bueno, bakoitzak etxian daukana, tomate pixko bat, piperrak, hartua, atun, nahi duzuna. Bakoitzak nahi duna, bino gero hemen dago niri gustatu zaidan kombinazio hori, pulpoa marrubikin. Sukaldatzen duzu, abesten duzun bezain ondo? Gustatzen zait, baina emaitza ez dakit beti ona izaten den, orduan ez. Eta hasten zer ere, andereño papera ere, nun zabiltza? Bergara nago, azken 4 urteak han nago eta agiz gustora, gustatzen zait, nire lana. Askotan galdetzen didate, abeslari izan nahiko nuke, lan hori utzita edo, baina gustatzen zait. Aurrekin kontaktua eta jendiakin lan egitea gustatzen zait. Oi baldor ba, eguzki eta izeidor, matxardoi bai, galburuarena. Piper pixko bat. Pipar berdia, pipar gorria. Kolore pixko bat. Ibili altzara, esteratokin, pipertuta. Duz bete? Oroitzen zara, azkeneko inauterik, arpegikin, ze pasa hitzaidan? Ostras, hor bai, kantatu behar nitula, ez dakitzen bat abesti jarraian eta bakoitzian, arropa ezberdina. Eta lako batean ekarri zidaten, ekarri zidaten txaketa bat, gaizkito lestua, orduan ezin jarri, 2 segundo nituen arropa aldatzeko eta ezin. Justu kasta dukazu eta han ere aurrera atera ginen. Ezti? Bai, pentsa. Baratze bat Bairetzut egin, amets sekretuen ekilan, liliak egun jauntzi eierrenetan, mila kolorez dantzan bihotzetan. Ederra, Ze polita. Ederra, Pierpol berzait, laguna dut. Abestu izango duzu magina bazterretan, Euskal Herrin, magina jendeekin. Bai, egilarran suertea izan dut, olako proiektu handitan egoteko suertea izan dut, hainbat abeslari diferentekin, orduan jende honitz ezagutzeko aukera izan dut, eta agitz gustora. Musikarik idazleak, bai. Esti, nundi noa zabiltza? Ba bira, guantxe bertan, 2 proiektu martxan jarri nahian, 15 urtekin hasi nintzen kantatzen, ja aspaldizko, baina beti gainontzekoen proiektuei ahotsa jartzen. Eta ja banun gogua itekoa zerbait ere neria. Eta orduan, konposatzen, guain musikarikin harremanetan eta jarri gara, eta bertze proiektu batian baita ere, idazle batekin, Leire Kanokin, proiektu bat non uztartuko den musika eta poesia. Ze izea, ze trejemaneje edo, zer daukazu hor? Hain aiziten ospinolio bat, ziapeakin, mostafakin, eta, pixkoat, entxaladari bisitasun pixkoat emateko. Buro biltzeko. Bai. Joan ginen Parisera, 4 abeslari, 3 iparraldeko tani. Pierpol bertzaitz, Ramon Martikorena, Magali Zubillaga eta ni joan ginen. Eta, 4 iparraldeko, haiek frantsesez ongi moldatzen dire, nik frantsesa idearik ez, beratarra izan ere, eta pentsatzen nuen, gainera beraia gustatzen zaie, eszenatokira ateri eta kantak aurkeztu, eta nik enekin ez frantsesez, enekin zingo nuen. Eta, baitu danez iparraldeko lagunak eskatu nien favorez esaldi bat egiteko, eta erakutsi zidaten esaldi hori ateratzerakoan errateko. Eta antxatain nintzen. Je ne sais pas français, mais c'est un plaisir pour moi d'être avec vous ce soir et de chanter dans cette ville magnifique. Oui. Oh la la! Ze polita! Bai, alaxe joan nintzen. Estitxu, eskerra honitz, etortzetikan. Eskerra honitz, gonbidapenagatik. Eta horregatikan,
topa egin behar dugu. Primera. Hau apainduko dut pixko bat, a ber. Graze pixkot. Eta sorte handia zure proiektutan, Mil esker. eta izan ondo. Zabesteko dugu, Ze, bukatzeko? bukatzeko, bukeran. Agur xiberua. Arkatu. No puedo, la verdad. Agur xiberua, Bazter guztietako xokorik ederrena. Agur sorlekua. Zuri ditu.